gaurko bertso saioa ja klasiko bat, Mamiko konpartzaren egitaguaren barruan, ez da? Bai, alaixe da, hasi ginen orain dela 6 bat urte. Guretzako, bueno, ba, erabaki importante izan zen, bueno, alde batetik nahi genuelako euskararen eta euskal kulturaren en aldeko alegin batekin txosnari begira, eta gero, bueno, gauzak aldatzen doaz, baina historikoki dano dakigu bertsolaritza maskulinizatua izan dela, ez da? Beraz, bertso saio hau bakarrik emakume osatutako bertso saio hau egiteko helburua edo ideia hortikan abiatu zen. Bai, behintzat aukera ematea eta baita ere izatea eskaparate bat bertsolari emakumezkoa diren bertsolariei, ez? Bueno, gaur ze bertsolari izango ditugu hemen? Bueno, ba, gaur izango ditugu Iratxe Ibarra, hori ja betiko klasiko bat da, Oianen Beita beste klasiko bat, eta bueno, betikoak. Eta nolakoa da publikoaren harrera, ez? Bene, ba, publikoa berezia da, baina urtez-urtez zenbat eta emakumezko gehiago datoz bertso saio hori entzutera, eta bitxikeria izango da, baina naiz eta gizonei ere irekia egon, gizonak ez dira etortzen, eta gero oso interesgarria eta oso aberasgarria izaten da nola moldatzen diren gaia eta indar, osea, emakumearen inguruko gaiaz nola hitz egiten duten, buruti pasatzen zaiena esaten dute, indarkeriaren kontra, osea, ikusten dira beraiek ere oso lasai, ez? Eta oso atsegina da. Bueno, eta ja bukatzeko, ez? Nola moldatuko dira gaurre laukote hau, nola moldatuko da, zelako zer eskainiko dute edo zer espero da hemen gertatzea, zer gertatuko da? Ba, energia bai eskorra, beti animatuz, gure borrokan jarraitzeko, gurekin daudela, eta emakumeok non nahi dugun toki guztan egon behar garela, eta gureak ere badirela festak. Oso ondo, ba, eskerrik asko. Bueno, kaixo, azteko, a ber, zure ingurukoek espero alzuten bertsolaria izango zinela? Bo, ez dut uste, ez dakit. Zaletasun eta gure txien egon da beti ikumetatik ezagutu dut hori, orduene, ba, umetan oso txikixen nintzela, igual gurasuekin eta juten nintzen, igual saioek entzuten da hola, baina ja hortik eta ba, etxeko bat bertsolari izetera, ba, ez dakit, ez dut uste. Gero, urtiekin, ba, bueno, ja saioek eitzen azte zarenien, ba, baina ikusten da, ez? Ba, pausok azkenien apurka ez hori ez, baina ez dut uste, ziren nolako ezer pentsako denik. Gaurkoan egongo zarete lau emakume, bueno, eta gai jartzailea be bai, eta horrek nola eragiten du baita, nolakoa da harrera jendearena, ez? Ba, nik uste, bueno, justo zaila honetan gainera, oitzute da zentzuliek beti izen da holan. Orduen, ba, hemen ez da bape raro itzen hori, eta ez dut uste entzulien aldetik, nik uste hori oitzu garela, edo, bueno, ja, arruntago dela batez, bertso salietan aldetik, eh? Gaixe tratetako modue, ba, beti zelik ezberdin, eh? Eta gero, depende ze gai dan, ez da bardin, oin arte askotan, euren gaixetan ibiliga hori da kontu, ez da tratetako modue bakarrik igual, gaixe pe eurenak izen die. Ez di, eta abalauen ez di askotan tratau izen, ez da ginik hileku eta depilazinu, eta guri ediene gai esklusibu hauek edo. Da nahi neuke jakin igual eure korzelan konponduko litzak esan. Da, bueno, bukatzeko, gaur hemen zer gertatuko da? Ze eskainiko duzue, ze... Zelako giroak sortuko da? Ba hori igual gai jartzaile bera jakingo dago beto, ze gaixek eta jakin bari, ba ez dakigu, baina bueno, uste badeukela asmue holan aproba txikin bat edo holan eitzeko, zozer berezi xeitzeko asmue badeukela usteot, da normalien hemen ba jai giroko zaio eitzen da, ba alegin eitzen da, ba humorera joteko eta holan, bai eitzen da, oza, humori eitzen da, hemen zaio honetan, nahi txekizunezko ikez egon, ba alegin eitzen da, ze ba jaixetako zaio bat azken baten txosnagiruen, da dentzuliepe horretara datoz pixkate. Orduen ikustot, ba, aurreko urtietan lez, ba, humorera joko gule, seguru, jaixen inguruko zaio izen da, ba. Ondo moldatuko zarete, orduan. Ba, nik uste, bai, ez gainera, alkarra ondo ezagutzen gu, normalien urtero laurok izetega, daia... Broma sekretuak eta rolakoak ez dira falta. Hori da. Eta suposatzen dut ezagutuko dituzu eraia guztiak, baina aurkezuko ditu. Hasiko da, eskara horren gandik, zer duen digunen hor, eskina.
ikatzen gara. Eta hori izan baita. Zer deritzo zuen titularrei buruz, zer iruditzen zaizue txupinei egindako aipamena. Bilbo guztia dago jomeraz, gobernadorean salgu, ja ez dakigu gure aukera, bera dizelan pasaldu. Barriro ere, zurtarri, Bilbo nibili gara gu, Urkijo gerra ezketorri da, ta jaia emon behutzagu. Aurten Bilboko txupina izan da, espero bako itzordu, azkenerako udalak eta konpartzek zenbait akordu. Eta El Mundo desafioa deitu deutza horri zen modu, justizia horri deitzen baiako du desafioko dugu. Txupina bota ez baina txupi pasatzeko kapaz gara. Eta horrexek sortzen dio bai Urkijori otzikara. Altza itzaltzu besoak gora, egin barreta aldara. Ta erakutsi hemen nor dugun Mari Jaiaren alaba. Mañana.